zu jantzitxe. Zu grafienik ez nie, nik inbernu zuzedue, zuk txitxarunik atune, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Iritsi jala inauteriak! Hemen diela mozorruak! Bai, jentia zireia, tolosaldea juten. Bai, eta nidak etxe batzuan ibiliko die huenetik etxera bueltau ezinik. Olakoa di, aratuztiak. Bai, makina burua uste izate jo jendiak originala izan nahiea mozorru aukeratzen. No, banik ez daude txuaz beste batzuk urtero, mozorro barriña zibiltzen dizenak. Bueno, kasu horretan, bakizu zein berdan, ezta? Zer, ez mozorratu? Ez pa, gure saioari hasiera eman. To, sumaiua! Gabon, kalakazaleok. Gaurkoan kalakan urtean behin izaten dugun eztabaida Euskal Herrian. Karnabalak, Euskalo zeinek asmatu duzetu. iruzurrita, aldu ordon? Haitxe ez da, gezurtia. Imaginatibua bai ordia. Orduan? Ez da medikoa? Today, we are going to enter Gaur animalia raroz eta usain exotikoz betetako lurralde batean sartuko gara. Goazen barru. Asuntoa de guk hau porlan ez biteko ju eta porlana sekatu horretik urde azpikoa trak jarringo ju eta sekatu ingot. Sagarotegi honetako azpialdean topatu ditugu aztarnak oso aberatsak dira. Aberatsak dira? Bai. Zara, Jose Luis, gure anaia berria. Bueno, bai, no? Porque ni espanaiz ba zein izangoa, no? Hoi dira periko porrigolenak, azken finean ebatzakuak dira. Goz, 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 goz! Oinen mai, Carmen behan dutzatarren. Martxauntan ez gatiun gara izan jauko disfrazen konkursoa. Haure, de piura, gracioso plantakiten. Karnabalak, Euskalo zeinek asmatu duzetu. Oso, guapa! Bagar gauzalda! Bai, baina laun baten zain nao. Baina ez da urrutia jauko, bere kartera neone dakateta. Kantera? Querido, pagau behar alagazo! Ze querida eta ze querido. 2 minutu barru azaltzez pa, haitu beharko jonak zanpan horrek. Zampana, laba, zuela unoi! Bai, zanpana, burugo horra eta beria indiarrekua. Ta inpuntua lagainea. Kontu zezatezuna, askotan falta nian konturatzen zea, alboan zakazuna zela unona zan. Ez da behe kasua, hain txikila, onduan eukitare ez diozela antzematen. Ai ama, aizo, motorzikina, apurra! Txikixa, eta biote duna. Bai, ze geixau? Eta lotxabia, da txapela zeukan eta muturra ala moitezen. Mutur luzia, mutur estua, eta... Vale, bueno, gauza bat ingo. Etorrez etxen egin komisarixara. Ni komisarira? Olako emakume puskaten biharrien altzaude, tropak animatzeko? Ara, hane, sospetxoso egiko dituzu, bai. Eta zu begiratu eta niri esan karteria zeinik harrapagotun, besteik ez? Bano ba? Zuk emondako deskribapenakin bat datozen 4 pertsona topau ditugu. Lapurra identifikatzen dozunean, atzamarrakin seinalau. Ados? Bai. Seguro altzaude delinkuentioek enautela ezautzen? Seguro. Ez dakipa, haindia igualak. Maikros! Zer, ezautu dozu? Bai, txikittoi da eskubikua. Irua. Bai. Aizu eta ze zigor jarriko jozu delinkuentiai? Bueno, kartera bat harrapatzea gatxik eta lehenengo aldixa baldin bada, astebetian herriko kumun publikotanak garbitzi. Aba bai, eskubikoi da seguro. Maikros! Maikros, nina! Maikaman!
zaharrak esaten duen bezala, onai barre, txarrai barre eta astuai arre, iole! Goazen biotez! Peña, ez asmatu zertaz naul mozorrotua! Erreza da, fantasmaz. Ez, super originala da! Badakit, erretzeko papera! Ez, esnea irakite, tio! Ezin ziate isili mozorrotu, azemank ikusten nahi naiz errespetu pixkate, Idu, ta fijo etzela mozorrotuko. Eze kalean normalateatzen bazea, ridikuli gozo. Baena izateko ta punto. Peña, gaur gaztetxen sakatu botoian kontzertua da, eta ni fijo botengo naizera eszenario gainetik. Idu, tio, animatu, venga! Idu. Tio, hazen lata ematen dezue. Venga, aman etxean nua. Vale. Seguro disfrazen bate ongo alagan baran. Leo! Lola, nahizu esne pixkat? Tia! Astutanean ze zaila zan. Aspaldien triku izuitzen eta azza kusita diaindeta. Egunon. Egunon! Petrikiloan agatoz, libre da? Ba, ez da, seguro. Itxo, izazu hemen pixkaten, aldetzea noa. Benetan arraruak dira, menguak, Aixa? Arraro de masak. Herrixan bolo-bolo dabil, honek mantzaniliaz osatzen eidabe genti. Ta osatzen ez dabena, desagertu itxen eide. Gainea bagizu zer, kriston dirutzien eidabe. Julian, gu konetxeaz ikertuko amengo mafixi. Ixa, bate mana troka. Ui, egunon. Egunon. Pazientziakin hartu beharko zue, azken aldiontan aita kliente askorrak eta... Bueno, bitartean kafe bat hartuko zue? Bai. Ez, honek tensiño jaltu dauketaz gako komeni. Eskertzen da, Eskertzen da. Bueno, bitartean nik hartukoet. Zu amengo etxeko alabi izango zazta? Bai, txikina. Ta? Posik egongo zaze, olako petrikilo fama huen je. Zena izu esatia, bai. Hasiera batean alare gorra izan zan, Izan gure aita gaixuak ez dakin jendia ize erremedio eman ba. Orduan zura irakazitu medikuntza ikasketak. Bai, baditu, baina bukatu gabiak. Urte bete bakarrekan egontan Salamandako unibertsitatean. Bai ba. Zura txesta mediku? Ta, iruzurrita aldu orduan? Ez, haitxe ez da gezurtia. Imaginatibua bai ordia. Orduan? Ez da medikua? Bueno, baina horrek ez du importa. Gure aiona zanan liburu zar bat badaka eta handik ateatzeitu urrezetak. Hoi bai, gio beak bere ukitue ematen je, Konpazio batea, pasmobelarrez baldin mata, berbena erabiltzeu. Ulertzea aldia zuen. Bai. Kalla, utziko lezo, beteko tokin. Alkatia patu, hilateko komisio eta. Ondo? Haupa, zuege milagro bella? Bueno, bai, zuaitzai eskerrak ikusi dau, zuke jasozu, milagrua. Hau ez zerre, holakoa dozenak abiltzetxe beunero. A ber, pareja, pasa nahi zuenen. Tranqui, neu jasoko. Bazan garaie, kaixo moteli esker, pelotarintzako muko telefono mobilek iten hasituk. Boto jaundikin. Beste konpainitako telefonokin, bostari emanaien zazpirita lauei ematen itxuan nahi gabe. Eskerrik asko, kaixo motel. Bai, Xavier? Bai, ondo. Tiro ono papilleta, bai, ondo. Kaixo motel, zuretzat.
Hemen konsultan, bihar asko itxen dala ezaun da. Uneskio, zenbat kliente pasadiz amendik. Ba, asko. 100 bat? Hoi ez dauntzako berdiko ez dula. Da, kiston dirutzako ingo zinuan, orduan? Bueno, zeo ze bai. Zenbat kobratezu, konsultako? 50 euro. Baltzin? Puskat. Bueno, hemen meiku banina ez da galdean egon egotxot. Ja, nonde zumina? Bueno, ez da ixe grabi, batu nire lankidik, bueno, nire lagunak tensiño ibizka baju dauke. Bueno, bai, pixkat, dakat, baju. Bai. Eta zenbatean jago bajua? No, oso baju. Belaun pare, nola? Beno, zaldiezu esan pixka bakarrik. Bueno, Bueno, tensio ejotzeko belarra bukauen tezki konsultan eta zukaldean noa, bila. Oantxe noto. Osondo. Jo, isa, hoi reportaje. Kusi aldezu, dirua beltzen kobratzeu ez da kameiku tituloik, hoi dala grabatu indeu. O bakarri gentizelan desagertzen da ben argitzi falta asko. Julian, aurten geuk irabaziko argia zaria. Zer, mosolo! Luzea galdezu! Baskaia pronto da! Ez da gipa, ze esan. Oaingo klientioik oso rarua dia. Galdera bestik ez du egiten. Kapitako inorrez da, gaxo. Motilak, tensio bajua dela esan diate, baina... Baju? Nei kontrakoa esan diate ba? Altua azula? Horretik ez du kafi hartuta. Jendiek ez dakizu zen bere gaixotasun esplikatzen. Ez? Jendiak etzekik gezurra esaten. Bueno, bilar buelta hobierko zue. Belarra desagertu indieta. Bai ba, ordune gixera hemen ingurun desagerketa asko egoten dizela? Bueno, batzu bai. Baina bakarrik desagertzea bazarra miatzea etotzeiena. Ikuluko batetik sartzeia eta... Da! Inork ez dagi, nun sartzeia. Zelako gauzak, barkatu atrebentzi xispada, baina nun daba hori atioi? Sukaldea atea eta ezkerreta. Sei, lasai. Zuen etxien bezala. Bueno, eskerrik asko. Ba, bihar arte orduan. Bai, agur. Agur bai. Honekin pulitzerra irabaziko inau. Bai, jaun Andreok, orain jakingo dugu arregitarren Julian Usaz. Hemen? Julian, joli muti, eusera bizarra. Ze bizarra. Gaur goizian ebakieteta. Raru hasian, bai? Gurea, pelikula gaita etortziarea. Raruak eta babuak. Altua bajua egin konfunitiaz gaina. Ezkerra asko bila egin konfunitu, Rastimo. Ara. Ikualde bale, ikusta! Ara, emutzutu rektoruna. Nekane, nondo txapela, ez dut inun aurkitzen. Troban eguan da, oiaz pixan zarturot. Ama, nondo gombarako giltzat izpazan kaja jetxi bet? Zarrerako mueblin kajoin. Ai, aurten behazikora. Disfraza nahi da bela eta isista bela topaten da kejaten. Kusiko zu. Andili! Iure horrekin atibel dezu denok kantun? Bakizu atxan niri zenba gustatzen zaidan Pancho Villa! Pancho Villa ez? Zuri los panchos guztez ezkizu, eta hoi pelua nua dia. Ama, hemen ez da ezer fundamentozko. Ai, barto isuna txantrajen bat. Ama, posiko jazu zeo ez? Zukon txebe lortuko zuzen nahizune. Hala, utzatxez, zozen jakun bajak utzutetan.
ez da mozorroa jantzita inorrek ez ezauntzia. Ba, neudatzen bate behasko gustaten gago esaten da bena disfraza eta hortxe jente guzti lagati ezin asmata. Barkatu zeren gainean, zabizte? Ba, zerte zaiko ja, baino kortak esan dakoaz. Ikusi, ze esan baino kortak aurreko hastian. Alkohol kontroletan, baino positibo, erreatze gondutan zero negatibo. Bueno, zertako agindu izu medikoak odolan Elixia? Kolesterolak zainetan egiten omen dit irriz, eta horregatik egin behar diazu zuniri zizt. Esan zei, asko ez dutzen? Ba, gogor ez dutzen baldin bada zainak hobeto nabaritzen dira. Oaintzen enten izan zeati nabarmentzen zaiten haimen ze tripa, zintroia asko ez duzen seinale. Bueno, bakizu analixiak egiteko baraurik etorri behar dela. Etzen nongo salduko ez da? Zela, oain dela 10 minutu, azeno, mokagoa. Oain dela 10 minutu? Hala, segi etxe mesedez, nik kondizioetan ezin dizut odolik ateata. Ez, argi zago ez dut. Netzeko laua ondo arruta elten da, betuna joa torra urrutik. Ba, bisitati bat. Edo mainukortak ongo astin esan daku ez da oso ondo eskuta? Eo inauterikin batea jendea iskutun da ona asmatzeko habilidadi, etorri zaio. Bai, bata hobestia segure erantzun gaiu eta imeia duzko, baina gainizka, gainiz. Egia, Atxu, jendia botatakoak. Nere odolak, onera etorri horretik dago garbituta. Ez. Ondo mantenitu diotek, bete nahi etorri aurretik. Nere etxeko ganaua ondo gubernatu daten da, bete nahi etorri aurretik. Dagoen jakintza hau zeinek eman gutxun 5 lagunentzako sarotegia adunako aburuzan, eta sagarrez betetako otarra. Iraula? Venga! Zahak irabazia da? Arkaitz Ortiz, Legazpi. Aparkaiz, zorionak, eta disfrutau aburuzan sarotegian. No, eta guain ikustaun ba, gue bertxola jazenekin datorren aste hontan. Mainu! Látigo! Euskal Herriko bazer honetan, nabil kalerik angale, hortitzitua, hortitzinua, marzianok ere badare. Ni mainu, kasu? Hori mozorro hori, mainu korte matezu. Ni era mozorro da, baina zu ezazu bate arpegi honik kogu horrekin. Alienígenas mozorrotan nihu eta. Alienígena argi zango zut. Netzeko jatun laina dabar, baina zaga zuzo koguik. Ze, arrapa aldezue? Ez, balasai, oantxe dakazue bigarren saiak erata. Argi zango zut. Netzeko jatun laina dabar, baina zaga zuzo koguik. Ze, oangoan bai ez da? Baseitun hartu telefonua, eta deitu, 942-0 Edo bestelan idatzi email bat, guazeman abildua eitb.com-ea. Aste hontako saria, iraula? Venga, mutikoa! Venga! Sorpresa! Lau Izarreko Laguardiako Bila Hotelean, bi lagunentzako gaua eta Bila Lucia Ardoaren museora bisita. Bakizue, hau dena gustatzen bat zaizu eta zatua, hartu telefonua eta latigo! Euskal Herrian jarraitzen dugu espezie bitxien bila. Gaur animalia raroz eta usain exotikoz betetako lurralde batean sartuko gara. Goazen barrura. Adi. Animalia honentzako ingurua proposa da honako hau. Ea aurkitzen dugun bat. Oso arriskutsua da. Kontuz, hemen lurrean egotea gustatzen zaio giza hileen artean. Eta gehien gustako ditu hile horiak eta baita beltzaranak ere. Wow! Begira ze aurkitu dudan. Usainagatik, hemen gertu baten badagoela dirudi. Wow! Harrigarria! Hortxetako bat, erraldoia da, eta oso erraldoia gainera. Bueno, oso arriskutsua dirudi. Lasai, poliki hartzen saiatuko naiz. Bai, poliki. Erne? Kontuz? Bai, oso arriskutsua bai horixe. Begira, kontuz. Begira, espezie hau oso arriskutsua da. Nire zedurrean sentitzen dut.
Eskerrik asko. Euskaldun hauek harrigarriak dira. Ez dira ezerekin beldurtzen. Odola. Wow, harrigarria da. Datorren asten arte, mutu geratu naiz. Anybody have a fucking Dorito here? Please, I'm hurt! Begoña! Ze bihar den? Begoña, ondala urte bi, jantzizen duzu pa negra zumbonan erropi. Txingorreta da kasu? Ez, rekuerdo txarrak hartzen zian da Caritas egotan inen. Peni, azkenengoko orduan ez da ziba, ostea bebetiko morun idure disfraza nahi da belain. Bueno, jo nahi pixkat, zio ze topatuko inat. Nekani! Ontxenu! Ze iritzen hau? Ai ez, txikitxas txirri mirrite txiribitoneaz neharretxen ban. Eta hau? Bueno, beste giz bakazu. Neska, ez den erosako formatzen nire alaba hoi? Ai, no pues taide. Zuk astetaz, zarrak etxezun ilusinoi. Bazakinat, iretxean itxin da bilen artian josiko nire disfraziok ila. Bai, portxeka jena, Bai, polite da, Xabier. Kusiete ez altzai gustatzen da. Kusiete ondo zeu, baina portxeka jena oa niken nivel gehiago zeka, Xabier. Ta guk olako nibera zeka. Hoi egia dut, I, Xabier, porlantzako altxatzeko potrik ezakegik. Isilik nahi, altxako ez dipa. Amarri euro. Bueno, Josean, hau gehitxu izango duk, Bueno, saiatu gano. Venga. Bea, Hartu ondo, Gerretik. Venga, Xabier, altxa. Gemete. Hemen alda, Xabier. Oi, aztekak. Altxa. Golpea, beste golpea, faltazak, Xabier. Beste gol... Oidek, buelta. Oidek. Pazia. Tia bera, Xabier. Oide, Xabier, ondo egatxik, Ba, earki hasi zaleok. Gabon dizuela hemen txenari gara. Beti ere laneako prest, zaldala, Josean? Behon daiala, Xabier. Bai, harrapatu gaituzue, hemen txe, obratan. Bai, laneako prest izan ere, aste honetan ere, jaso dugu eskaeran bat. Bai, eta hemen ikusten zu, hormigonera, aste honetan ez digugu. Zea, ensaladia rusaikin behar, aste honetan bialdu ziguek, Xabier, Miramon ondon obratan nahi dituk, eta hango langilek bialdu ziguek, e-mail bat, esanez, urdaiazpiko mentzekak obran, eta ua nola eusita etzekik ondo, ze jamonero erderaz esateken bezala, gezik eusin nahi. Obrarako ez dut, oso egokia egia esan. Oidek, eta orduan obratako materiala erabiliz, jamonero gisa erabiltzeko. Jamonero bat nola inleiken, galdetzen ziuek. Eta horretik, gu hemen nekaituk, porlan pixkatiten. Ondo, Josean? Eta espligo ingo ziu. Betu, hemen zekau porlan aia prepatzen nekaituk, eta baldea hundi bat zekau. Jenan, gasolinatan ditukenak, oil, petrobras da, olako baldiak. Lana aurreatu egin dugu, alek. Oidek, Xabier. Eta orduan, asuntua de guk hau porlan ez biteko ju, eta porlana sekatu horretik, urdaiazpikoa trak jarri ju eta sekatu ingot. Eta orduan guk hemen zekau ja, hormi hoi ja, laizte... Ja, ni pentsatzei, Xabier, ja puntun zio, Xabier. Eta orduan hemen gehatu ingoituan, plat... Erne obratako langileo. Xabier, eta guen, jarrizako iparen, jarrizako ip. Eta hemen bolkete ingo ju. Aiba, bolkete. Aiba. Bueno, dagoeneko ari gara, bukatzen, bidoia betetzen, porlanaz, azkeneko tokea, hoixe duk. Eta, oain jarriko ju urdaiazpikoa hor, Erne, urdaiazpikoa jarriko dugu, Olaxe? Oidek, jarri, Xabier. Olaxe? Erne, obretako langileok. Oso ondo, Josean. Bai. Sistema kurioso da, hause. Bai. Eta hau sekatzean bitarten, zuek segi, lasai, programa ikusten. Eta berriz egara bueltan segituan. Hola, keai! Mundua mundu denetik gizakiak duen arazo bati irtenbidea emango diogu. Almorran, Ez, Merillo. Horiek baino okerragoak diren A organiko ezari naiz. Adibidez, poliziak A organiko aldarama. Nola esaten da, polizi bat ala polizia bat? Ez dakit. Orduan gure organikeitorra behar duzu. Berari esker, beti esmatuko duzu A potrozorri horrekin. Organikeitorra erabiltzen dudanetik, ez du duda izpirik izaten. Berak esaten dit hitzak noiz duen A organikoa. Begira, erakutsiko dizuet. Bai, ator polita!
bai, atorra polita. Ikusten, atorrak aorganikoa du. Gero eta jende gehiagok dauka konfiantza Organicatorren. Merkea da, utxigabekoa eta 80 kilo baino ez du pixatzen. Etxean denok erosi dugu. Familia osoak. Familia osoa. Eskerrik asko, hori. Familia osoak erosi dugu. Wow! Ikaragarria! Hemendik aurrera Organicatorrekin ez duzue huts egingo. Neuk ere eskatuko dut bat oraintxe bertan, Mary Jo. Ba hemen duzu zure Organicatorra. Hemendik aurrera akabo akatsak. Eskerrik asko, Mary Jo. Eta zuek badakizue eskatu... Organicatorra. Ez duzue aitzakirik. Aitzakiarik! Ez duzue aitzakiarik. Aitzakiarik. Ikaragarria! Oite grasa, oi, Josean. Bai, Xavier, alta cocina dekau, Nivel cuisine, hemen aigea, Oide. Landa lan oine. Fina moztu bero mendo baina nik lori jena, Nacho, Bai, Hemen txe, ikusten duzue sistema ikaragarria, obratan eta txuku nahitzeko mokoa, eskura daukazuen materialarekin. Oidek, eta gero honi gainetik jartzeko gola plastikozko bolsan bato, eta txakurrek eta ez ditu gertuatzen. Eta gero improvisatu indiu, ze masa sekatzen aizan bitarten, eta 3 botila ardo gineskin hemen, gero hola momentu aten eateko, eta esan diu, zeatik ez isku hor jarriko, zulon, eta hor masa sekatzen aizan bitarten, zulo eharrat indiskiu, botila eta orduan botila preskatzen da hor zer, Eta hurrengo bateago gaztapuska jartzeko ere ingo. Beste zulo bat, Oide, Xavier. Edarki ba, bueno, kurioso, Josean, sistema hau. Eta guain esango iskiu zein dituken hau egiteko osagaiak, Bai, Xavier. osagaiak hau ese dituzue. Hormionera. Porlana. Eta gamonetan eman zizuen, udei ezpikoa. Bueno, botengo dugu porlan gaina eroidek eta... Hola xe, Gipuloti laizte pasako etxik eta, Xavier. Bai, etxe problemik, hemen hola xe. Oi, zea gordin eta guzti, dana barrua. Bukara emango digu... Oidek, Mozketa honi, No, gijulon ikusten mandi maie, udei ezpiko hola mozen, Xavier. Laizteko, algate. Erkiotzi zaleok, ikasi duzue, aste honetan ere beste zerbait, eta Josean, datorren aste arte. Egon guatxik. Xavier, oin aprobetxatuz betu, ze pitorrito jarri ziren, Hoi ateko ikieren. Nekane, ez detaz mauko. Lagundia, zupi boti eiten. Nahi aldezu nik laguntzia. Bai eta, lagundu. Bi, Bai. Atea! Horrela, ez? Ai, desta luego, lastasun euri. Nekane. Bita, bia zein dian aitak. Ia, venga. Ala, listo. Ole! Bo familia, ni banua. Ta nekane, ez zeun ez da nire zain, Allá en el rancho grande, allá donde viví. Ya. Igdakan pazientzia, nekane. Ai! Zer? Oain lo hartu, karnauletan gaude eta igual printzipe urdina etorriko zaizu musu ematea. Ala, Begoñita, venga. Azkenengo toki faltaz guzde. Venga. Bai, toke magikoa. Bai, magia beharko zue, idurreko ikasteko. Ala, ikeragarri gustatuko zaiona goazeman probatzea. Venga, goaze. Bai, segi. Pakea remango zueta. Gabon, kalakazaleok. Gaurkoan kalakan urtean behin izaten dugun eztabaida Euskal Herrian. Zertaz mozorretzen gara Euskaldunok inauterietan? Hombre, netzako originalak izan behar deu, ez? Antolatu, organizatu... Bitu, ni pirataz, mini arratoiaz eta negra zumbonaz mozorrotzen nahi. Ni Andres. Andres? Zu ez altzara ba, Marcos? Ez euskize, ni Andres mozorrotzen naizela. Eta orain gurekin Inigo Agirre, kalean izan da eta onats ze karri digun. Bai, gabon, Xavier, kalean egon gara eta ikus dezagun zer esaten duen gaiaz Euskal Biztanlegoak, aurrera! Zu zertaz mozorrotzen zea inauteritan? Oye, que no queremos enciclopedias, leches. Ikus dezagun zer nola doazen portzentaiak, eta ikusleek bidalitako SMS-ek zer dioten. Aurrera, Amaia. Hau eze gaurko datuak, Sabin. Euskal Erkidegoko 80% janzten dira inauterietan emakumez.
5% pirataz, eta beste 5% emakumez janzten dira, baino bere bikotekidearekin oea jolas. Eskerrik asko, Amaia. Benetan mamitsua gaurko gure gaia. Eta azken aldera iritsi gara. Datorren astean berriro hementxe izango gaituzue Kalakan, gizarteari lotutako beste gai batekin. Izan untxa! Hoi dira periko porruigonenak, azken finean ebatzakuak dira. Ez dago lakorik Euskal Herrian, ximor putzu ederretan naziak. Berde eta txorten txuriak, bixar poliak dituzte gainean. Eingo den porru salda paregabia, lastanaren baino lehen erositzan. Erosi behar den sorta polita, hauek bai txurazko porruak. Sojari gau eta sanuak, maitialen baino lehen erositzan. Dudik gabeok dira berenak, ez bilatu beste lekuetan. Bai, zindagizut, porru beharrak saldu dizkizu dalata, zaude ziur, ez dituzula hoi baino biak aurkituko. Aitortzen dut, haue direla nere porrurik onenak, baina orain maitialen baino lehen zuritu itzan. Atzeko izein den, ite gerri bueltan, sai portzur batzea. Espaldiko partez dana ondozia, gasintxeo! Baietz minutu bat baino lehen arazo bat eukin hausi. Beti bezala puntual. Mundun bat ziok, i baino pesimistagoik. Bai, Benito, ua bai pesimista nausi. Baldak izu ze xantzien beno behiai matrimonio askatzeko. Ze xantzion. Ba, ea bere alarguna izan aizun. Bueno, nahiko, hemen dana ondoziak eta, Hala, Joseko egin behar, lasai esko, inozire hori egitzeko eskatu behar eta, earki. Ara, esan dizut, puntual. Txorkatia bihurtu diaz, zulo malikatu honetako de! Ba, Joaki, emantazu galdera jarri jo, izot, buskat! Ja, poliki! Nausi, zuru hau kriston, da, gaina aize korronteak nabari ditut. Bueno, lasai, zuru eta parta, problema akabo. Zea, hainbeste historieta, zea. Bueno. Zea, Josekokin, azientatu bat, sukalden, o izotzagin, o? Ez, komisaldegian zuri denuntzia jartzen. Sagrotegiko lurra kondizioetan ez eukitzeagatik. Azkenien egin izangoek, problema atzekau. Nausi, zurua geota handiagoa da, eta tzaio bukarek ikusten. Beno, ni manua, lantxoa, bukatu behar den. Aio, Josekokin. Aio, zintxo. Sei parrilla! Hau zurla puska, nausi. 10 metro gutxinez izango ditu, Ta, haunzkaldeko paetan gauden zirriburroago izan ditut. Jeroglifos bat ematuten. Nausi, eta gure azpian faraien bat baldin badago enterratua?
Etzak txorrodeik esan. Amenofis, ezaguna egiten zaizu Amenofis izena. Ezaguna egingo etzagapa, nahi 5 urte gintziaten fimosis. Ez, Musi, legendak dioenez, Euskal Herrian faraoi bat enterratu zuten. Eta gure azpian baldin badago Amenofis hori? Nik ezautu duan faroi bakarra Lola Floresuan, eta Madrid entzeok enterrauta. Kaixo, Arantzabi elkartekoa gara. Telefonoz dei jaso dugu faraoien garaiko aztarna arkeologikoak topatu omen dituzu, ezta? Asentzio? Bai, nik deitu dut. Eski uste dut orbean Amenofis dagola. Importar bat zaizue gu ikerketak naziko geha, ados? Iketan egitzen inberdio, Ze soldata igo berdia zuen hausi? Gozeman! Sartaleike? Ez! Itzi bat askut ontsa urtengo! Idu! Zer traje da? Lara Croftena? Zeinana? Nei ilusioa da, vigilantes en la playako bainu jantzi gorriaren ikustia da. Guapísima da! Idurre! Idurre urten bizu hortik! Boa, chaval, ridikula inoa edola jantzita! Desde luego este Mateo no decía alaba, Oye, respeto gutxi gukindako lanai. Idurre! Ateako naiz, baino ez egin barre! Nausi, hemen dia. Hor beran deneti dago, Tunelak, pasadizoak, eskotalekuak. Urtetako lana da hor. Kupelen azpilan, galeria sare ikaragarri bat daukazue. Eta Euskal Onoizko dian aurkikuntza ikaragarri baten aurrean topatu gaitezke. Bai, historikoa igualtzedak. Diruik topata da ze hor behia, no? Dirurik ez baina, begira ze aurkitu dugun. Eta oso zaharra ematen du. Bueno, gu berriz zegoen, barba, Ia beste zerbait aurkitzen duen. Ia, Xintxo. Faraoien garailean jazte altzituten jertxia. Bueno, hotz egiten zunean igual bai. Jaun Andreok, ikerlariok oso pozik gaude, bai? Sagarrotegi honetako azpialdean topatu ditugun aztarnak oso aberatsak dira. Aberatsak dira? Bai. Bai, ez genuen uste, baina badirudik, Kristo aurreko 2000 garren urtean, jertxeak erabiltzen zituztela. Ara. Bai, eta txotxak ere bai. Ikusi ondo. Eta ikaragarriena, baita llaberoak ere. Llabero hau bera, Jujanjamon laugarrena faraoiarena izan daiteke. Barkatu, nola iritsi zarete ondorio horretara? Oso erraz, llaberoan JJ jartzen baitu. Gutxi. Aztarna hauen garrantzia dela eta, aztarnategi honi, kupela beleia izena jartzen erabaki. Bueno, eta hoi dana gure sagarrotean, Eta zera, tuneloik, gora azpigo tuneloik, zer da, dana Egiptora, o? Ez. Tunelak kupel inoxidablean amaitzen dira. Bai, sagarrote hontako kupel inoxidablean. Hori da. Inoxidablean? Bai. Jersia, txotxak, JJ. Hoi ez da Jujanjamon laugarrena. Iberna? Jose Joaquin da. Zer Jose Joaquin? Jose Joaquin! Nausi! Azkenean lortu dut! Inoxidabletik probatzea! Uine kuskuluk! Baina, terapeutak emandako elbiri hemen daula ematen, no? Eixo, zuzara, Jose Luis, gure anaia berria. Bueno, bai, no? Porque ni ez banaiz ba zein izango, no? Lasai, zure terapeutak esan digu lasaitasuna behar duzula. Bai, mintxe aurkituko duzu, pakea.
Bueno, ni txikitatik oso nervioso izan naiz, no? Porque txikitan gindila pote batea sartu ninduten, no? Eta geroztik ipurtzoloan, gindila sartutak, no? Gindilit iza, bai, entzuna daukat. Guazen, bostetako saioarekin hasi behar duguta. Bueno, nahiko jente lasaia emateu, no? Apa, ni Jose Eskorta naiz eta txikitan gindila sartu zieten ipurdin, eh? Lasai, Jose Luis. Jarri zaitez hemen, mesedez. Santa Maria Jangoikoaren ama. Otoiz gure alde. San Mikel. Otoiz gure alde. Zeruko aingeruak. Otoiz gure alde. San Juan Bataiatzailea. Otoiz gure alde. San Jose. Otoiz gure alde. San Petrita San Paulo. Otoiz gure alde. San Andrés. Otoiz gure alde. San Juan. Venga, aingeru gordekoaz. San Bigenetebekoa. Otoiz gure alde. Santa Marina. Apa, Santurtzi. Sant Telmo eta San Luis. Sant Zurtzi eta Sant Toña. Jose Luis, la hostia, hori sakratua da. Sakratua, hemen nire hitza da garri sakratua, eh? Venga, besos. Venga, todos corrican, venga, besos. Voy a poner así. De mí nos vais a reír, eh. De mí nos vais a reír. Venga, chavales, venga, besos. Venga, neura, venga, tita. Venga, va, corrica, venga, va. ¿Qué pasa, chavales? ¡Ni parrillén! ¡Venga, sotanigura, me cabeza! ¡Venga, corrida! ¡Venga, me cabeza! ¡Os voy a poner así, yogurines! ¡Venga, sotanigura! ¡Me cabeza! ¡No se ríe! ¡No se discuta, no se ríe, ni Dios! ¡Me cabeza! ¡Hacha, yogurines! ¡Más que yogurines! ¡Me cabeza! ¡Cos! Laskuizteite gabaren egantzita. Ni mozorrutan agan, eska hemen digurten da Tolosara inauteritara guteko zuhu! Oso politia, inspektore trajia, eh? Inspektore? Bueno, hori oso ikusitxara, motel, hau. Todo no se disfraz daba. Ze izango daba, Ana, ala! Ja! Eta txintxilipe bai gainea. Bueno, naskuren Tolosalde hortan dana, kutxe aurretik, saioa agurtuko dugu. Bueno, baina Tolosa eta Tolosa igala. Zatik ez du bat gure Tolosak saioa agurtzen. Tolosa? Urru gaztene hemen izango gea. Egon guatxik. Guazemak! Kantzitan, eta indigenaz. Arri ez dago ez dut. Lasai, zure terapeutako esan digu. Horiek baino okerragoak diren A organikoez ari naiz. Ez duzue utxe egingo. Neuk ere eskatuko dut bat oraintxe bertan, Merillo. Urda aztiko tortilleteko tal. Boktaio erra, Xabier, eh? Hola, takok. Egun hauetan, sagarotegi honetan egin ditugun aztarnekin, ode. Sagarotegi azpialdean egin ditugun, ode. Ikaragarria! Ay, ezin da gaino.